Biktima naizela, ez. Ez naiz biktima, bizirik atera dena naiz. Ahotsa ozen eta begirada goratzen dut isilarazi nauen justizia oihukatzeko eta nahikoa da esateko. Salaketa ipini nuenean, jende andanak lagundu eta babestu ninduen. Bere lagun batzuk gezurtitzat hartu ninduten, baina gutxiengoa ziren. Ikaragarria deritzodana da, erasotzailearen gurasoak euren semeari laguntzen aritzea. Sentitzen nuena irudikeria zela sinestarazi zidalako. Neronek sortutako amezkeria, isildu eta ostondu behar nuena. Baina sendimenduen marea honetan, mina eta zama artean indarrabe ernetzen da. Goratzen dena hotza, bidea egiten duen esperantza. Edozein momentutan, edozein ordutan, telefono deiak, poliziaren ezusteko bizitak, une oro nire kokapenaren berri emon behar. Ustez dena ni babesteko. Bitartean, bera lasai, aske, lotura barik. Jende artean itzukeriak izilarazia, itxurazko koldarkeriak baitua, urpean arnastu ezinezko isiltasunean itoa, eta itomen horretan gure txikiak ere zulo sakonetara eroanez. Izilarariziak berriro be. Biziraulea bai, nire burruka 12 urterekin hasi zelako. Beti pentsatu izan nuen ez nintzela helduarora helduko. Egunen baten erail egingo ninduela. Entzun berri ditugun testigantzak ez dira urrun bizi diren andraskoanak. Eta gu guztion ardura, gizonak zuena ere, da haien egoerari buelta ematea. Hasieratik sinestu, hurbildu, entzun, lagundu, erasotzailea ez babestu, hurbilekoa izan arren. Mina eginda dago, baina jar gaitezen haien zapatetan. Osa dezagun haien babes sarea eta lagun diezaiegun errekuperazio prozesuan eta ozen oiukatu. Aho batez, Andranganako indarkeria matxistari aurre eginez. Gora, borroka feminista! Gora!